Ikusi duzu, aderen programa, etxeko postontzietan banatu dutena? Bai. Eta, ze iruditu zaizu? Beti bezala promesa handiak, baina batek daki zer egingo duten. Edo zer egin ahal izango duten. Gero dirua beti falta da eta. Irakurri duzu, aireportu bat egingo dutela esan dute. Bai txorakeria galanta. Hori eurek ere ez dute sinesten. Baina tira, gauza batzuk premiazkoak dira. Esate baterako eskailera eta igogailu mekanikoak ezinbestekoak dira. Beturian dena da aldapa eta jende asko zahartzen ari da. Orduan jende horrek behar du halako laguntza. Goiurian ere jarri dituzte, plazan. Bai, goiuriakoak beti izan dira arroxamarrak. Zu eta zaharrak aipatu dituzula, zaharren egoitza ere behar dugu, ba? Bai, baina horren inguruan ez dute ezer esan. Beste puntu bat programan, hiribarruko bidegorria. Bai, baina nik ez dut uste bidegorria behar dugunik. Oinezkoentzako kaleak baizik. Trafikoa erdialdetik kentzen badugu, leku nahikoa izango dugu. Oinez edo bizikleta zibiltzeko. Hoixe, antza udako igerilekuak ere egingo dituzte. Ondo, batez ere ume eta gazteak pozik egongo dira, halako baten egiten badira. Egia da, bai. Kulturretxea ere bai. Bai, baina nire ustez gauza bat falta da benetan. Zer? Autobus geltokia. Bai ala. Bai, Beturian gero eta lantegi gutxiago dago. Jende guztiak auto hartu behar izaten du lanera joateko. Eta kaleak nahiko estuak dira. Gainera, umeak ikastolako autobusa hartzeko orduan nahaste handia izaten da erdialdean egunero. Lanera eta eskolara doazenak elkartzen dira eta. Orduan, nik uste dut autobus geltokia behar dugula. Bai, badakizu. Proposatu alderdi politikoei. Orain gaudeta kanpainan. Agian animatuko naiz.